Batean betetzen da taberna, momentu batean, segundo batean. Orduen eduki behar duzu dena prest. Pasatu zen egin fanfarre bat bostean, eta ja hasten zara animatzen. Normalean, San Ferminetan etortzen dena, ez du katedrala ikusi nahi edo marresiak. 14 arte bizirik gaiatu nahi baduzu ezin zara beti agian 12 ordu batera. Egun batean dugu festa bat dela Tamborrena. In Pamplona, it is a time of fiesta and fun, of song and laughter, dancing in the streets. Gehien bat, Iruñeko eta Hurbileko jendearentzat badira jai oso importanteak, eta orduan, poztasuna nabaritzen da jendearen artean, eta oso polita da. Maitasuna, alaitasuna, balori horiek beti daude barnean. Ez da olako festa bat jaten zarela ikuskizun bat ikustera, baizu, zu zara protagonista edo denak gara protagonista, ez? Giroaz eta jendeaz. Festa, musika batez ere. Emozioa, familia, lagunak, kuadrillaz eta... Bueno, hor ikusten den alaitasuna eta hori sentitzea, ez? Hori bizitzea. San Ferminen margen edo espazio horretan espresatzen ditugu horrelako gauzak. Hain gureak diren gauza hauek eta hain garrantzitsuak diren gauza hauek. Sortzen diren momentuaz disfrutatzeko oso egun politak. Herriaren, hori ez, makrojaia. Ez dakit, esplosio handiagoa. Txikitan gurasoekin eta gero ja pixka helduagoa izan da, peñan sartzen naiz asko eta peñan egiten digun ekintzak. Gazteok behar dute hilabete bat adibidez, edo gehiago disfrutatzeko atop eta gero beste fasera pasatzeko. Gero helduagoa baldin bazara, bagian 3-4 egunekin ja nahiko duzu. Nik gogoan dut, gaztean nintzenan, enekiela zeguna zen, asteazkena, gero heldutzen zarenean eta lan egiten duzunean askotan hori ez da inerresa galtzea, ez? Badago dikotomia hori, ez? Bizitzarena eta heriotzarena, ez? Aktibitate horretan bizitza galdu dezakezu eta hor dago konponente hori, ez? Beldurra ez. Batzutan atzerkatzen direnean pizka bat kabreatuak bai, baina beste ez. Badago asentu bat ez dela ikusten, zureatzen dagoena. Beste guztia ispilutik ikusten dira. Laguneketanik egiten genuen gau pasa, gero goizean goiz nire amaren dendara juten ginen, eta nola irekitzen zuen pasteleria denez, irekitzen du, igual 5 aldera, 6 aldera dago irekia pastak egiten. Eta hueltak eman, eta jendea sartzen zenean, parrez, eta zer egin duko dute parrez, Orduan ara joaten ginen, mozkor, pastak hartzen genituen, eta zezen plazara joaten ginen, entzierro bukara ikustera, garroteak eta jaten. Sekolo, igual 7 huelta, autobusean, esaten du bai azkenean, geizten zara komunera, eta bai, zu, esnatu, eta ez dakiten on dauden municipalak etorri behar, eta, ze hartu behar duzu pizparrez. Eta, hanen pitzen geniten beti, jendeak eskaka, eta beroa zudenez jendeari bota, eta jendeak azten zuten lertzak ez dizazkion, eta dena txokolatez bete, eta... Lehendabiziko oroitzapen nik badu, temanionean erraldoiari nire txupetea, txikian nintzenean. Gure aitona morekin igotzen nintzen txupinazoaren aurretik pixkat giroa ikustera, amaiketakoa hartzera. Askoz irekiagoa da gaude, hitz egiteko, abesteko, edo zenerokeria egiteko. Hor bertan bai ausartzen garela aspaldian egin ez ditugunak egitera. Jendea kantatzen hasten denean, ez dituela edozein kanta kantatzen, bakarrik San Ferminetako kantak daude.
riau eta horrelakoak. Urtean zehar, izan dako ez dakit arazoak, kezkak, ikasketak, lana, ematen du hori gelditzen dela dena. Nik uste dut jendeak biziko lukeela mugarik gabe. Azken finean, zer daukagu galtzeko, ez, bihar mundua bukatzen bada. Eta festa nago, eta edozer gauza egin dezake. Ni jarraituko dut Iruñan eta jarraituko dut martxan. Azkenean hola gozatzen dut ere bai, eta loturak dira, ardurak dira, eta mundua bukatzen delako, igual ere disfrutatuko nuke gustatzen zaidan horrekin.